interesa eta bine daben pandemia gaitzik ez da. Baita esan behar dut, lan hau 2010an burutu genuen, Robert eta Biet, eta Bizkaiko Diputazioko etnografiako saiako laguntza bat ezker, ezta? Hori aipatu beharrekoa da, ez da horretu bai. Aipatzeko, ez dakit, lanaren bi arrazoi nagusiak edo, izan ziren, konturatu ginela hutsune bat zegoela gai honen inguruan. Bazeuden lehenik indako lan batzuk, baina oso sakabanatutek eta modu integral baten edo egin barik ez da, eta beste aldetik bai, teknologia berriz ezker oin badago kerie beste modu bat eraitzeko edo beste tresna batzuk eraitzeko gai hauek ikertzeko, ez? Adibidez, denok ezagutzen du Google Mapsen ematen du aukeri hori, lurraldea zerutik ikusteko, eta korten asuntuan, bertan zuzenean, ez duzu ikusten, ezagutzen leku bat improbila dela, eta bai, antiz, etzeko ordenadoretik eta horako aplikazioaz bada aukera hori. Oinarte ikertu da izen jentia ez dugu aukera hori, erabili dugu batez ere zikpak aplikazioa. Eta tresna horren bidez, aukera izan dugu hori, konparatzeko argazki aereoak, kartografia eta katastroa eta ezten gainetik